Eguerdion. Ara, kaixo. Kaixo, laguntza behar dut. Eta oinetakoak ere behar dituzu. Barkatu, presaka etorri naiz. Zer gertatu zaizu? Surfean egitera etorri naiz goizean goiz. Furgoneta beko hondartzan utzi dut. Parkinan? Hori da. Konturatu gabe furgonetako argiak piztuta utzi ditut. Orain amaitu ondoren furgonetara itzuli eta... Bateria agortuta. Hori da. Horregatik etorri naiz presaka. Laguntza eske. Ea, itxaron momentu bat. Kaixo, Maren? Aizu, autoko bateria kargatzeko pintza baditugu? Bai? Ados? Ekarri harrerara, mesedez. Eskerrik asko... Segituan etorriko da. Ze ondo, mila esker. Kaixo, haupa, Maren, gure lagun surflaria kargiak piztuta utzi ditu eta bateriari gabe geratu da. Haupa. Kaixo, bai. Bueno, ze, lagunduko diozu edo... Bai, barkatu. Nola ez? Guazen, nire auto hartuko dugu. Guazten bai. Mila esker, benetan. Lasai, ez da ezer. Agur. Zer moduz? Oso ondo, zergatik. Nola zergatik? Furgoneta? Martxan jartzea lortu duzue? Hori. Bai, hasieran kosta zaio, baina azkenean martxan jarri dugu furgoneta bai. Zer gertatzen da? Ze irribarre da hori? Ez errez? Surflariari telefono zenbakia eskatu diot. Nola? Bai. Bihar afaltzeko geratu gara. Posible ote da. Bai, izeba, bateria kargatzera joan eta bihotza kargatu zait. Lotxagabea, etorri.